Iraola Artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzian liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua.
Dantxarinean Landibar Benta eta Benta Peio. Merkatal zentro erosoa guztiz hornitua. Moda guztietako denda espezializatuak aurkituko dituzu bertan. Moda eta osagarrietan aukera zabalak, heldu, ume, zein gazteentzako eta estilo mota guztientzako ere. Hau dena etxetik hurbil. Landibar Benta, Benta Peio. Arizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pentsu irinen fabrikazioa, pentsu granulatuen eta mezkla idorren salmenta. Burdindegi materiala, aziendantzako botikak. Gasoila A eta beren salmenta. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua.
Iraola Artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzia liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak, igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua.